Argiaren podcasta. Egon harria, lurari entzuten dion saioa. Ongi etorri egon harria saiora, badakizue egon harria saioan askotan aipatu izan zaigula laborantza ereduen talka dagoela. Laborantza industriala dela nolabait, goiko erakundetatik bultzatzen dena eta aldiz Euskal Herriko kasuan ere agroekologia dela laborari txiki askok eusten dutena eta ere etorkizun gisa ikusten dutena. Hainbeste aldiz aipatu denez, horri begira jartzea pentsatu dugu, Europara begira jarriko gara, pixka bat ulertzeko zer lehen goiko erakundetatik diotenean zeri egiten dioten mentzio eta bueno, zer latorkigun ere horretarako Iker Elosegi gonbidatu dugu, Euskal Herriko Laborantza Ganbarako koordinatzailea, eta dagokizuna datik pixka bat badakizuna gai honi buruz ere, ongi etorri Iker. Bai, txilir behin ezker. Ongi eltzabiltza. Primeran. Bueno, bai, saioa ere ala jaten zaigun. Zuzenean sartuko gara, baditugulako izketa gai izango ditugulako nekazaritza politika bateratua, batetik. Eta hori bada nolabait aipatzen duzuenagatik, eredu industriala bultzatzen duela. Jakin nahi dugu ala ere, momentu honetan ze eredu da bultzatzen duena edo nola bultzatzen du eredu hori? Bai, behar bada hasi behar naiz esplikatzen zer den laborantza politika hori, PAK deitzen dena, hola, egunerokoan. Hori sortzen da 60 hamarkada hortan eta Europa mailan egoera berezi bati aurre egiteko asmoz. Egoera berezi hori izan zen, Bigarren Gerla Mundialaren ondorioak kudeatzea bereziki elikadura eta elikadura ekoizteko sistema guzia asmatu zelarik Europa mailan beraz. Orduan asmatu ziren gauzak izan ziren, behar zela Europa berriz eta gai izan bere biztanleak elikatzeko, eta behar zela egoera katastrofiko batetikan atera eta ekoiztu, zinez ekoiztu, modernizatu eta bar. Eta PAKa, beraz, oraindik, pikoan den eta gure elikadura, gure laborantza sistema guzia eragiten duen, zuzenean eragiten duen laborantza politika hori, orduan sortzen da egoera hortan helburu jakin horiekin. Zer egin du? PAKa horrek industrializatu egin du laborantza. Hau da, berezitu ditu etxaldeak, denboran etxalde batean baldi baziren aragitako behizun baitu urte batzuk, oilasko batzuk, alor batzuk, baratze eta historio, bilakatzen dira berezituak, esne behiak bakarrik eman ezagun. Hori hemen, ez gira, lasarten gaude, hemen inguruan badira eta etxalde batzuk, oitako batzuek bederen, berezitu izan dira gauza horietan. Ez dira gehiago 2008-an, 1900 eta 1980ko etxaldeak. Aldatu egin dira eta zentzu hartara joan dira. Berezitu dira eta baita ere intensifikatu dute hien produzionia. Eta horren ondorioz Europa mailan azkenean ekoizpenak goratu dira, handitu dira asko. Denbora berean ekoizleak, laborariak, etxaldeak, baserriak txipitu joan dira. Biziki nola, erori eginda, etxaldean eta kopuru hori, baserritarren kopurua eta leku batzutan desagertu eginda baita ere ikasik. Beraz, hori dena PAKaren ondorioa dira. Zer eredu duen bultzatu eta PAK delako horrek? Industrializazioarek behar zuen eta eredu bat. Hau da, behar zituen etxaldeak homogenizatuak diren produktu batzuk ekoizteko, industriak albezain merke eros ditzan horiek transforma ditzan, eta gero distribuzioniak albezain merke eros ditzan horiek eta saltzeko hori guk bezeroek eros ditzagun. Azkenean, kate oso bat egin du laborantzarik eredu eta politika horrek, eta horrein dugun egoera da, azken 60 ez dakizun bat, 70 urte horien aratonaten ondorio bat. Aipatzen da, PAKa arra berritzen dela, badila erreformak eta bar, lehen erreforma izan zen duela 72 urte, hogeita ma bi urte. Ez da guti. Eta iduri zuen orduan aldaketa handi bat izan zela, baina ez da izan aldaketa handirik. Konkretuki diru laguntzak nola amaiten diren laborarieri aldatu da, baina de facto
pakaren eragina beti berdina da. Gerota gehiago intensifikatu, gerota gehiago berezitu etxaldeak, gerota etxalde gutiago ginez, eraginez lurraldeetan, eta ditugun arazo guziak oraindikan hortaute. Aipatu duzu erreformatxe bat egin zitzaiola 1992, naiz eta gero aldaketa handirik ezten sumatu, eta atzera eginda pixka bat, bigarren mundu gerraren ondoren sortutako eredu bat baldin bada, orduan estatuek ere oso baldintza eta baliabide desberdina zituzten. Berlin eragiten du pakak estatu desberdinetan, kasunetan Frantzia eta Espainia hartuko bagenitu. Berlin eragiten du, azkenean denboraren poderioz Berlinera egin dute edo... Europa mailan badira, orain Europar batzarrean, batasunean diren herrialdeak, eta badira, kanpo direnak. Suizak eman ezagun, arrun beste laborantza politika bat asmatu du. Eta Suizako egoera guti ezagutzen dut, baina gai naiz erraiteko, ez dela hain urrun joan bere etxaldeak berezitzen, intensifikatzen eta bar. Eta arrunt beste logika batekin egin dute eien laborantzaren kudaketa. Europako iparaldeko Norvegia eta alako gunetan ere desberdintasun batzuk badaude. Aldiz, Europar batasunean diren herrialdi horiek oso goiz hasi ziren sistema hori pikoan ezartzen. Eta lehen nabizikoak, uste duzei izan zirela, Italia, Frantziako estatua, Britainia Handia eta Alemania, eta horiek hasi ziren emaiten pikoan, arrunt, elikadura merke eta ainitza eta baimenduko zuen laborantza eredu bat. Eta diru laguntzak dira azkenean, sistema guzti hori elikatzen duten sistema. Diru laguntza horiek nondik heldu dira, ba, bezero guziek, erosten dugun aldi horoz, IBA dela, BESA dela, TVA dela, nahi den mesela erreiten da, mena zerga horiekin, azkenean, estatu bakoitzak, Europar batasunari emaiten dio dirutza bat. Eta dirutza hori, ba, Europa batasun maila hortan, gehiena laborantza politika pagatzeko baliatzen da. Eta nola ematen dira diru laguntza horiek edo bildu bai, zergetatik eta gero banatzerako orduan? Hori, Europako erakundeek dute kudeatzen hori. Estatu bakoitzak aurrekondua osatzen du Europa mailako eta aurrekondu hori, eta gero Europako batasunak, komisioneak ditu, banaketak egiten, bideak egiteko, aireportuak egiteko, edo laborantza erikadura bat, erikadura programa bat, edo politika bat, pikoan ezartzeko. Ez da antzi behar, hau dela egiten da, helburu nagusi batekin, ez dugu, denboran, orduan politikoak egiten zuten, elikadura merke izan behar da, bezeroen dako. Ez da onartzen al, kariogi izaitea elikadura, eta jendea gozez izaitea. Azkenean, beste eremu askoetan, mundu mailean, entzun ziren duela urte guti, 2008an krisia izan zelarik eta abar, Egipton eman dezagun, gozete eta irautzak izan zirela, ze izan zen, anestago alako politikarik, Egiptok bere elikadura gehiena importatzen du, garia eta bar importatzen du, munduko merkatuaren ondorioz gariaren prezioa biziki emendatu zelarik, ba, ogia, erosten den ogia egunerokoan oso garistitu zen eta jenden dako. Eta irautza bat izan zen, irautza, errain dut, krisi sozial indartsu bat. Hori ez gertatzeko egina izan zen Europako pakendelako hori. Eta ikusten da, ez dira, Europan alako oldartzerik eta jasaiten, bai jendeak, janaria, kakutzen artean arren dut, aski merke lortzen behitu. Baina horre ondorioz, laborariak biziarazteko diru laguntzak banatzen dira. Eta hori azkenean da, zaren dut, hemen mai guzi hau balitz bizkotxa bat, pastel bat, nola partekatzen dugu hau. Eta pastel horren partekatze sistema, pakarena, ez da bate justua. Sistema, eta beti hor dago sistema hori da, etxalde gerota handiagoak, lur eremu handiagoak, behi kopuru handiagoa, ardi kopuru handiagoa, nauzuten guzia handiagoa, orduan diru laguntza gehiago. Horren ondorio zer gertatzen da, etxaldeak berezitzen dira kompetitibitatea edo horren sinesmen horrekin nizaren naiz bestea janen duen, bestea baina hobekio ekoiztuko dut, merkeago, gaizaren naiz saltzeko bestearen partez, eta beraz ni handiena bilakatuko naiz. Horri gehitzen zaio eremua handituz diru laguntza gehiago da dut, ba, gertatzen da gertatu dena. Eta Euskal Herrian bertan, hegoaldea mereziki,
Araban, etxemplu bat amaiteko, zumbat etxalde dauden orain, ze ere mumota diran, ze hektarea kantitatea dituzten, baundia dira. Joan beste eskualde batzuetarat. Bai, Nafarroan ere aipatzen zuten behi ekoizpenarekin, behi kopuru antzekoa dagoela, baina etxalde kopurua asko morreztu dela. Alegia etxalde gutxiago daudela, baina behi buru, abelburu asko gehiagorekin. Horretara doa dena edo Europan ere badago, naiz eta Europa diogunean eta paka diogunean eta aipatzen ari garen eredu honetan zentratzen den, badago Europako eztabaidaguneetan ere eredu talkarik badago? Badago, badago, baina nork irabazten duen errana dugu. Badago, azkenean elikadura da, nola erran, Europa sistema da ultraliberala da. Europar batasunaren eta logika eta bere egiten dituen gauza guztiak horri buruz egiten ditu. Ari gira elikaduraz mintzatzen, ez gira ari deusetarako edo hori gabe bizitzen algiren gauzetaz, ari gira beharrezko eta oinarrizko behar bat asatzen duen zerbaitetaz ari gira. Eta Europa liberal honek konsideratzen du elikagaiak direla beste dozen mozkin bezala, ba, merkatuak dituela konponduko, sobera bada jendeak gutxiago ekoitziko du, presioak goratzen dira beraz jendeak gehiago ekoitziko du, pentsatzen du, amesten du edo bere logika ideologia hori baita, da merkatuak dena konpontzen du. Eta merkatuak dena ez duela konpontzen gauza jakina da eta elikaduran oso argi ikusten da. Zunbait jende dagoen eta ezin biziz eta ezin ongi elikatuz diru faltaz. Beraz hor dago logika bat. Eta pakaren eragin bat da, laborariak, eskualde batetakoak edo auzoak egin artean, konkurrentzian emaiten dira, kompetentzian. Eta kompetentzian batzuk besteak giltzen dituzte. Eta ereduen gaia hori da, eredu industrial horrek aipatu dituzten guztiak elikatzen ditu, laborantza herrikoia eta iraunkorra, zuek agroekologia ez erreten duzutena, guk ez dugu hitz hori bariatzen, frantses estatuko ministro batek ebatxe egin zuen hitz horren zentzua. Frantzian agroekologia ez da konzeptu politiko bat, ez da konzeptu ekonomiko bat da, konzeptu tekniko soil bat bakarrik. Eta guk erraiten dugu agroekologian badira teknikak, baina hori baina asko zazabalago da. Agroekologia da, ze jendarte nahi dugu, ekonomikoki nola partekatziren gauzak, nola ekoizpen faktoreak partekatzen diren jendean itzen artean, eta abar, eta abar. Hor bada, semantik aldetikan puntu bat importanta. Beraz, Europa mailan, bai, ereduen arteko talka hori badago. Baina nork erabakitzen ditu gauzak Europan? Bada parlamentu bat. Parlamentuan, eta orain, ekainean bozkatuko dira parlamentuko diputatuak. Parlamentuan debate hori izan da. Ez da, nik erretutan hain simple, baina da, pakari buruz eman dezagun muga bat. Etxalde batek ez du hainbeste 1.000 euro baino gehiago eskuratzen al urtean. Hori oso gutxiren gaitik diputatuek ez zuten onartu. Eta beraz segitzen da, mugari gabeko PAK diru laguntzak eskuratzeko posibilitatearekin. Eta PAK gehien eskuratzen zituztenak dira, laborantzaz oso urrun direnak, baina lur jabe batzuk. Espainiako erresuman, zuen partean, badauzkazute alako batzuk, Andaluzian, Extremaduran, lehengo jaunki horien inordeak, hor dauzkazute, 1.000 euro bilduz deus egin gabe. Beraz, horrek segitzen du sistema horrek. Bistan da, PAK oso begi honetan hartu daukazula, ala ere, nahiz eta, alako eredu neoliberala izan, eta batez ere, eredu industriala sustatzen duen, hori laborantza ganbararentzat aldiro da oztopo, irikitzen ditu, PAKak berak irikitzen ditu ate batzuk, posibilitate batzuk zuen jarduna burutuala izateko, nahiz eta eredu nagusitik oso urrun zaudeten eredua izan. Zerrera egiten dio horrek, zuen kasuan konkretura ekarreta pixka bat? Gu lurtiarra gira. Errai dut, gauza konkretuekin nahi gira lanean, laborarekin nahi gira lanean, gure lana da, albezain kasu guzietan, etxaldetako laboraria laguntzia, agroindustriarei buruz hurbildu ordez, laborantza herrikoiari buruz hurbil daiten. Teknik aldetikan, antolaketa aldetikan, eta bar. Guk badakigu bihar berean Europak erabakitzen badu ez da gehiago laborantza politika komunik, Europa guztiko laborantza sistema erortzen da, baina segituan. Ekonomikoki
laborantzaz bizi direnak diru laguntza publikorik gabe, badaira, oso gutxi dira, baratze zainak, urde azle batzuk eta ez denak, sistema guzia, perfusio pean dago, diru publikoak elikatzen du azkenean sistema guzia, eta horri esker dira laborariak, bizi edo bizi irauten. Nik ez dut ezagutzen Euskal Herri guzian, izango da baten bat, baina ez dut ezagutzen, aberastu denik laborantzaz, aktibitate ekonomiko horrekin. Laborariak zuhurki bizi dira gehienetan, nik ez, batzuk oso gaizki bizi dira, eta konsideratzen bada zunbat irabazten duten lan orduka, miseria batzu dira. Beraz, ofizio hori gehienetan jendeak egiten du, maite duelako, gustuko duelako, badaki lana dela, baina ez du jaberik, ez du nagusirik, bera da, bere buruaren nagusi, eta badu harreman bat azkenean inguruen menarekin, hiritarrek igande eguzkitzu batzutan ez dutena erez. Egunguziko harreman bat naturarekin, eta horrek asetzen ditu noraz baitere bai. Baina ekonomikoki zaila dago. Beraz, pakat desagertzen bada, sistema guzia erortzen da. Guk, pentsatzen dugu pako hori aldatu egin behar dela. Eta aldatu behar dela, eta proposamenak aspaldi egiten dira. Gu laborantzak nabarak ez dugu zuzenean harremanak eta Europarekin hori mugitzeko, hori sindikatuen lana da, hori partidu politikoen lana da. Baina LB, Frantziako estatuan, Konfederazioan Peizan sindikatuan dena, eta biak kanpesinan dena, eta hor daude baitare N Bizkaia eta N Konfederazioa, biak hor daude. Horien bidez dira mezu politiko horiek helarazten behar den lekuetara. Baina lehen dion mezela, talka hori ez dugu irabazten. Eta proposamenak, badaude hainitz, baina bat oso simplea litzatekena, gero transizione bat beharko dasmatu, baina da, mugatu behar dela diru laguntza publikoa kopuru batera pertsonaka. Eta ez etxaldeka. Etxaldeka egiten erarik, etxalde bakoitza nahi du ahal bezain bat bildu. Pastelau, hainetako bakarrik izan dadin. Eta horri buruzkoaz. Aldiz egiten bada pertsonaka tope bat emanez, ba beste txip bat sartzen da buruan. Eta da, nik ez dut handitu beharrik, beraz lan ez ditu beharrik diru laguntza maximizatzeko. Nik batakit bautala diru laguntza hau pertsona bakoitz, beraz, honekin moldatuko naiz, eta enelan baldintzak hobetuko ditut. Jendeari da, eta iparraldean ikusten dugu hori, intensifikatzen, ero, egen txalde kopuruak, ardi kopuruak eta bar haunditzen, eta lanaz haunditzen ere bai. Eta persona batek, baditu lan almen batzuk, egun batek baditu goitala horren, ez gehiago, beraz, topea daude horre. Eta horre ulertzea askotan zure etxaldea txikiagoa izanagatik agian gehiago lagunduko dizula bizilagun bat edukitzeak zuk lur kopuru handiagoa izateak baino, ez? Hori logika hortan pixka bat aldatzea izango litzateke. Baitare, alako erabaki baten ondorioa seguraski strukturalki oso importantea litzateke. Mugatzea pertsonaka, egiazki pertsonaka. Eta beraz, arrunt beste nola, zentzu batera joan dengo litzateke laborarien logika. Azkenean, oso denbora gutitan, belaunaldi bat edo bi, laborantzak sekulako aldaketak egin ditu, zentzu batera. Erakusten du horrek, laborantza munduak, eta beti pentsatzen da, hiritarren ganik, horiek ez dira mugitzen, hori dira tradizioa, ez dakiz zer, horiek fosila dira. Eta hegoaldean maite dituzute fosilak, maite dituzute baserritarren eguna, dena jantzen, jazten zirezte baserritarrez, enfin, endez gehiago sartuko hortan, baina badago hor egiazko arazo bat. Aipatu dugu ez gara hortan sartuko lasai ez dizut hortik tirako, baina bai, bueno, politika bateratu hauetan, porrot moduko bat eta aldaketa baten mandela azkeneko urtetan, behiratuko dugu azkeneko urteari, ze protesta isente izan dira, horre izan ditugu traktoreak kalean ere, eta horrekin lortu dena pixka bat ezote den izan zuek eta aldarrikatu duzuenaren kontrakoa, ez? Alegia sindikatu eta sindikatu mordoa ibili dira kalean, eta Europa mailan lortu dena izan da pixka bat ingurumenaren alde hartu behar ziren neurri horiek lasaitzea, pestizidei dagokienez, eta bueno, ez da gitorren irakorketa nola egiten duzuen, askok espero zuena ere bazen, ez? Alako jendetza kaldean ibili eta beraien estuasun propio horiek askatzeko behar horretatik ariote ziren. Bueno, horren irakorketa zein duzue. Bai,
Hori gertatzen dirarik, gertatzen dira egoera jakin batean. Eta hau da, gaizki bizitze bat badago, eta oso sakuna laborari artean. Eta ez bakarrik Euskal Herrikoak, Europa guztian ikusi dira, halako mugimenduak. Mugimendu horiek hasten dira, eta uste dut beti ala izan dela, leku guztietan ala izan dela, ba, zerga bat gehitzeko asmoa dela, edo zerga bat ipitziaren austea, edo halako zerbait. Beraz, estakuru bat, estakurua behar da, eta hor, agroindustriaren sindikatuak, eta ala baitira, hartu dute okasione hori erraiteko aski da. Ez dugu gehiago alakorik jasanen, behar gaitu zute utzi lanean nahi dugun bezala, mugarik ez, guri dirua eman, hori bai, hori ez da inor joan erretea guri ez eman gehiago dirurik, guri dirua albezain bat eman, guti bagira pastelak partekatzeko hainbat hobe, ez dute hori erraiten mena, hori da, funtsian ere bai, eien arazo nagusia, eta ba, traba bezala konsideratzen diren batzuek ala ditut diote, ba, diruaren truk, baldintza batzuk errespetatzea, hori denak kendu. Simplifikatu administrazionea, eta hau eta bestia. Bo. Hor ateratzen dira mila gauza. Eta administrazioa simplifikatu beharra, evidentzia bada. Aski da, pak denboran, zer, deklarazionea, nola egin beharren, eta abar, erokeria da, gu hortan egirea laguntzen ditugu laborariak hortan, sasoin honetan, eta zinez, komplikatua da. Baina, hori baino urrunago, azkenean, Europan mailan eta laborantza politika aldetikan greenwashing deitzenen pixka bat hori, berretasun pixka bat pozoen gutiago, hau ez dakiz zer hemen dara, hori austea lortu dute laborantza sindikatu industrial horiek. Mena hor agertu dira, eran edut, pentsamendu oso desberdindeko laborariak oso asarre askida batekin. Uste dut hori izan dela adierazle bat, azkenean pakonen porrotaren adierazle nagusi bat. 70 urtez den politika bat, ez badaga izan laborari gehienak egin ofizioaz duinki bizitzen eta laguntzeko, ez badaga izan laborari belaunaldi berriak sartzeko sistemak emaiteko pikoan eta abar, bada arazo bat. Eta uste dut oral berri irakurri, mugimendu hori da, laborantza politiken porrotaren ondorioa. Eta maleruski, hortik ateratzen diren aterabideak zentzu txarrea doaz, zeren eraiten dute, ados, pestiziden gaia utziko dugu bazterrean mementuz. Asmoa zen, apaltzea, ez dakit, eguneko goita marrez, ez dakit zumatotetan, ba, hori berandagoen eginen dugu. Beraz, hori ditzen da, ara, segi tundelean, atope, eta tapatua dago tunela, han badago pareta bat, ba, segi, ez da argirek uste, mena, sinetxi argia badelan, eta zuaz buruz buru, pareta joa entzin. Hori da ikusten duguna. Pakaren porrotori eta, bueno, eraberean, laborarien aserrea, uler daiteke aukera modura ere, legia inflexio puntu izan daiteke, eta beste eredu batzuen tarako pauso emateko unegoke izan daiteke, alakotan gertatu daitekelako, ez? Lur mugitu batzuetan, ba, bueno, erabaki batzuk hartzeko erreztasun gehiago ere izan daitezkelako. Aukera hori ikusten duzu? Ba, nahi, gure ametxe hori zen, ara, gertatzen ari da zerbait Europa mailean, mugituko da, eta behar bada porrotoren aintzinean, orain da, mementua, mai gainean zartzeko, ara, zertan dugur porrot batekin, zer den aldatzen alta abar, nik ez dut inor entzun, bueno, inor. Gu mintzatu gira hortaz, ero gure mundukoak, ero pentsamendu hortako jendeak mintzatu gira hortaz, porrot horietaz, eta arazoak, eta nola konpontzen diren, baina gailendu den, eta diskursua ez da hori izan da, gaizu laborariak, trabak baituzte, berdira traba horiek kendu, eta segi dezaguna horrera. Baina arren dut, horrengo egoera hau, hola segituz, hemendik oso urte gutira, berriz aterako da. Eta berriz, horrek erakusten du. Hau, estrukturala da, hau ez da nabardurakz, pintzel ukaldi batzuez konponduko den zerbait, hau behar da, oinarritik kanbiatu. Maleruski, horren egiteko behar da, kuraia politiko bat, kuraia redut indarra edo kemena edo nahikeria ere bai, eta guti ikusten da hori. Beti entzuten da, bai, dena Brusela dera Europaren falta. Ez da antzi behar Europak hartzen dituen erabaki politiko funtsezkoak estatuek dituztera adosten lehenago. Ez da Bruselasko
eta teknokrata batek erabakitzen duen zerbait. Da, estatu bakoitzetako buruek adosten dute zerbait. Beraz, beti eraitea hori Bruselaren faltara, Europaren falta, beraz ez da gure falta, gu oso nagira eta historio beti besten falta, hori ez da egia. Ardurak badituzte, hemen nunden, Madriden den, Parisen den, Gasteizen, Iruñan, gauza guti dugu, iparraldean, baina nundiren ardurak ez pentsa beti Bruselan direnik. Hemen txe badituzue, eta horiek behar dira aktibatu ere bai. Badaude, mai gaina aipatu dugu pixka eufemismo bezala, eta mai gainan dana ez da kabitzen, orain arte izan ditugu agian transgenikoak izan dira gai garrantzitsuetako bat, aspaldi ez da askorik entzuten horren gainean ere, baina bada beste zerbait gehitu dena, eta hori da energia sorkuntzarena, ez? Ba, pixka bat lurretan energiak oiztekera bideratutako instalazioak egitearena, horrek nekazal lur batzuk, diotenez ez di eragin kaltegarririk ekarriko, asko diote gainera itzal horrekin eta klima aldaketarekin ez dute duten laguntza eta guzti emango. Hori ere izan daiteke, bueno, etorkizuneko erronka gisa heldu beharko zaiona, ez duzu halako garrantziz ikusten edo... Bai, bai, erronkak pila bat daude, eta erronka nagusi bada, azkenean lurralde bateko jendeen irikadura, nundik eduren, eta andoraiko izten den, eta denez bisa karta batekin erosten da munduaren beste planeta puntan, eta berdin zait norkeko izten duen tandola. Hau da oso masiboki gertatzen dena, gure Euskal Herrian. Jendeak ez dio kasurik emaiten, jaten dutena nork egiten du, ze balditzetan, eta nundik tandola. Berdin zait, pagatzen dut, dirua badut, aintzina. Gaiztua nahiz, benen hortik urbil nabil. Beraz, oso importantea da hori. Argitzen gaituen argi hau nondik heldu da. Nork egiten du, ze baldintzetan, nondago. Laborantza lur bateko plaka batek egiten du. Erran edut, eta Nafarroan badira, lurrean ezarriak, Nafarroan eta beste leku askotan, barkatu, benen. Lurrean ezarriak, beraz, denbora batez elikadura sortzen zen leku batean, ja, giagozta elikadurarik egiten hal. Jarkindarra egiten da. Orain saltzen zaigu, badela, laborantza permititzen duen eta plakak emaiteko molde bat. Ba, ikusi da sinets, benen guk ezagutzen ditugun gauzak eta bar ez dira eredugarriak bat ere. Eta badago arazo bat hor, nola eginen dugu. Eta ez, guk ez dugu soluzioen mirakulurik, gaia konpletsua da, gauzak ari dira entzinatzen. Guk mementuan argi erreten duguna da, laborantza lurrak, laborantza rako behar dira atxiki, elika gaiak sortzeko, hori da bere funtzio nagusia. Badira aski teilatu, badira aski beste eremu denboran industriak izan dakoak, edo laborantzarako gai ez direna gehiago, ba hor plakak emaiteko. Eta biak mistoak eran edut plaka batzuk itzala egiteko eta abar, ezagutzen ditugun lekuetan iruzur bat izan da. Plakak egiten dut beti argindarra, iguzkia deno, azpikoa hori jenden arabera da, eta maiz ez da gertatzen. Beraz, hor nahiko eseptikoa gira. Ez dugu aipatu edo, ez dugu izendatu bera, baina elkarrezketa osoan agertu den zerbait izan da, pixkat, merkatu askeko logika edo merkatu askeko itunak ere badaudelako, eta hor bada ulerkera desberdin bat, ez? Laburpen pixka bat egiteko, izango litzakena, elikadura ulertzen den mundu mailako lehia gisa edo komunitate bat elikatzeko tresna gisa. Hor tartean, laborantza herrikoiak sekulako pisua dauka, nola indartu daiteke hori edo ikusten duzue herritarrengana zabaldu beharra logika horren potentziala, nola baita esateko? Bai. Agian barnera dut daukagu, agian badakigu laborantza herrikoia dela bidea eta ez dago denbora eman eta lanean segi besterik, baina bueno, agian... Ba, mena, gehienetan ez da izaten oso simplea, gaia oso kompletsua da. Salmenta zuzenean ari diren etxaldeak badaude, iparraldean badaude, ba, ez dakite uneko 10-15 bat inguru, ez da guti. Ez dira gai inundik ere, iparraldeko 350.000 biztanleak erikatzeko. Iparraldeko
Euneko 30ra hasten balitz salmenta sozian ere, ez naiz segur, gai denik erikatzeko. Zergetik, ba, gure iparraldeko laborariak gehienak azkuntzari buruz lotua daude. Eta guk ez dugu enguziz txitsia esnea eta txitsia jaten, haragia, baditugu beste behar batzuk. Eta behar horiek elikatzeko ba, behar dira etxaldeak kanbiatu, sistema kanbiatu eta bar. Eta guk badakigu Ipar Euskal Herrian, mendietan ez dugula garirik ereinen. Eta garia behar dugu, ogia jateko, ogia jatea maite baitugu. Ez gira, hasi taloa jaten Erta Ameriketan bezala. Egun guziz, denbora guzian, anala jaten dute. Beraz, baitugu gure kulturak, baitugu gure laborantza kulturak ere bai, gure jakitateak, eta ez dugu edozer gauza edozen lekutan ekoizten al. Beraz, merkatua izaitia, trukeak izaitia beste eskualdeekin gauza, arrunt, normala da eta beharrezkoa, beti ala izan da. Eta ez dugu pentsatzen hori aldatuko denik. Gauza da nola egiten diren truke horiek, ze baldintzetan. Eta har, OMC bezalako erakunde, mundu mailako komerzioa kudeatzen duten erakunde horiek, liberalismoan oinarritua direnak, hori desastre batzu dira. Manifa horietan, neguntako manifetan, Mercosur ez erraiten zen. Eta Frantziako estatuak errandu ez dut sinatuko Mercosur. Baina hori da, jendea tontotaz hartzea, zeren horiek izan dira Mercosurra bultzatzen lagundu dutenak eta egiazki sinestu dutenak. Beraz, badira diskurtsoak eta badira errealitateak. Hautsi behar da sistema hori. Erran edut, elikadura mundu mailako Chicagoko, zera, Chicago Board of Trade. Bursako leku hortan, edo beste bursetan, elikadura negozio finanziero bat bezala konsideratzea hori arazo larri bada, eta hautsi behar da hori. Urarekin ere Berlin da biltza, beraz, bueno, ea hartzen duen, kurba hartzen duen. Eskerrik asko Iker Elosegi, gurean izateagatik, eta bueno, gurera ekartzeagatik, bai laborantza kultura, nekazaritza politikak ulerterrazago jartzeagatik, estimaduta dago gurean izatea. Eta ea, bai eredu liberaletik errekoira egiten dugun jauzi. Agian gure zentzuen, agian. Ojala, harina dut, Ba, ojala. Eskerrik asko, Iker. Eta eskerrik asko zuei ere, hementxe egunarria saioan izateagatik, badakizue saio hau, beste guztiak bezala, argia.eus eta bizi baratzea atarietan izango duzuela ikusgai, eta gu hementxe agortuko gara, datorren saio arte. Ongi izan.